Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan bigarren mailako ekuazioak zer diren eta zeintzuk diren bere ezaugarri nagusiak ikusiko dugu. Ekuazioak direnez, berdintza ikurra aurkituko dugu eta berdintza ikurraren bi aldeetan adierazpen algebraiko bat, bai? Berretzailerik handiena bigarren mailako ekuazioetan bi da, bai? Orduan kiaro esango didazue, jarri duzun adibidean, badaude bi gai ber hirura jasota, bai? Baina, hemen ikusten duzuenez, ohartxo bat jarri dut, behin laburtuta berretzailerik handiena bi da, behin ekuazioa laburtuta dagoenen. Eta zer esan nahi du hori? Simplifikatu behar dugu da, bai? Kasu honetan, ondo aztertzen badugu arbelan jarritako adibidea, ikusten dugu isakarratu bi aldeetan, isakubo bi aldeetan, isa bi aldeetan eta gaiazkea, bai? Oraindik eragiketak egin ditzakegu ekuazio honetan, bai? Orduan, zer egiten dugu laburtzeko edo simplifikatzeko? Antzeko monomioak batu, bai? Orduan, horretarako egingo dugun izango da bigarren atale honetan dauden gai guztiak beste atalera pasatu, bai? Eta bide batez antolatuko ditugu gaiak, bai? Handitik txikira, bai? Berretzailera handitik txikira. Orduan, hemen lehenengo gai izango da minus izakubo, eta hemen dagoen minus izakubo hau pasatuko dugu beste atalera, kentzen dagoenez gehitzen, bai? Plus izakubo. Jarraituko dugu isakarratuarekin, plus bost isakarratu, bilatuko dugu beste isakarraturik dagoen, hemen beste atalean dago, beraz, hemen gehitzen badago pasatuko dugu kentzen. Jarraituko dugu plus bi isa honekin, gehi bi isa, bai? Begiratuko dugu hemen ea dagoen, beste bat dago, bigarren atale honetan dagoenez eta plus ikurrarekin dagoenez pasatuko dugu lehenengo atale honetara kentzen. Eta azkenik gaiazkea, hemen baita aurkitzen dugu beste gaiazke bat, hemendik beste atalera pasatzeko, gehitzen dagoenez, kentzen pasatuko dugu, bai? Orain, zerora berdintzen dugu, hemen ez dugu ezer utzi, beraz berdin zero, eta eragiketak egiten ditugu. Hemen ikusten duzuenez, minus izakubo gehi isakubo, zero da, bai? Beraz hau, kanpora. Bost isakarratu, ken lau isakarratu, isakarratu, bi isa, ken bost isa, minus iru isa, eta minus bat, ken iru, minus lau, berdin, zero, bai? Normalean, bigarren mailako ekuazioak halako itzurarekin aurkituko dituzue, bai? Guztiz laburtuta eta zerora berdinduta. Kasu honetan, koefizienteak bat, minus iru eta minus lau dira, bai? Eta koefiziente hauek ordezkatzen baditugu A, B eta C letraz, minus B, C, B, 0, lortzen dugu bigarren mailako ekuazioen forma edo adierazpen orokorra. Bai, zergatik izango da hau garrantzitsua, hau jakitea zergatik da garrantzitsua? Bigarren mailako ekuazioak ebazteko formula bat erabiliko dugulako eta formula horretan A, B eta C koefizienteak letraz adierazita aurkituko ditugulako, bai? Bigarren mailako ekuazioak ebazterakoan aurkituko ditugu bi soluzio ezberdin, bi soluzio berdin eta hauei deituko zaie soluzio bikoitza, edo izan daiteke soluziorik ez izatea, bai? Bigarren mailako ekuazioen soluzioari deitzen zaio baita erroa, bai? Bigarren mailako ekuazioak zelan ebazten diren ikusteko, bideoak izango dituzue gure kanalean, bai? Eta azkenik, bigarren mailako ekuazioen adierazpen grafikoa parabola da, bai?
kurba bat, irekita, bai, beherantz edo gorantz. Hau izan da guztia. Gogoratu, bai YouTubeen eta gure web orrialdean jarraitu jakin duen.